Zenbaki hamartarrak biderkatzeko, zenbaki arruntekin erabiltzen dugun prozedura berdina jarraituko dugu, komei kasurik egin gabe. Baina bukaeran bai, koma emaitzan jarriko dugu, bi biderkagaietan batera, eta emaitzan zifra hamartar kopuru berdina egon dadin. Hau guztia adibide praktiko batekin hobetu lertuko dugu. Hurrengo biderketa hauek egingo ditugu, 251 bider 13 eta 2,41 bider 1,3. Biderketak egiteko, biderkagaiak modu vertikalean jartzen ditugu. Baina batuketa eta kenketekin ez bezala, oraingoan zifren ordenak ez du horren besteko garrantzirik. Orduan, biderkagaiak bata bestearen gainean jarri eta hasten gara. 3 bider 1, 3 bider 4, 12, eta 3 bider 2, 6 gehi eramana, 7. 1 bider 1, gogoratu, utxune bat utzi behar dugula eskuman. 1 bider 4, eta 1 bider 2, 2. Orain, batuketa egin, eta 251 bider 13 da berdin 3113. Oso ondo. Orain, bigarren egingo dugu. 2,41 bider 1,3. Fijatzen bazarete, aurreko biderketaren zifra berdinak errepikatzen dira. 2, 4, 1, bider 1, 3. Kasu bietan. Hau da, komak kenduko bagenitu, biderketa berdina izango litzateke. Bueno, hamartarren arteko biderketak egiteko, komak ez ditugu kontutan hartuko bukaerar arte. Hori dela eta, biderketa egiteko prozedura zenbaki berdina ditugunez, aurrekoaren berdina izango da. Horregatik, zuzenean, kopiatu ingo dugu. Eta bukatzeko, orain bai, hamartarretan fijatuko gara. Biderkagai bien zifra hamartar kopurua batuko dugu, eta emaitzan zifra hamartar kopuru berdina egon berko litzateke. Hau da, komaren atzetik dauden zifrak batuko ditugu. Lehenengoan, 2. Eta bigarren biderkagaian, 1. Guztira, 3 zifra hamartar. Ba emaitzak ere, 3 zifra hamartar izan beharko ditu. 1, 2 eta 3. Koma dagokion lekuan jarri, eta listo, 2,41 bider 1,3 da berdin, 3,133. Orduan, labur bilduz. Hamartarren arteko biderketak egiteko, komak bukaera arte ahaztuko ditugu. Gero, biderketa normala egingo dugu. Komak kontuten hartu barik. Eta bukatzean, ziurtatu behar dugu, biderkagaietan dagoen zifra hamartar kopurua eta emaitzan dagoena berdina dela, besterik ez. Azken adibide bat egingo dugu. 1,82 bider 6,43. Biderketa egiteko, biderkagaiak modu vertikalean kokatzen ditugu, eta komarik ez balego bezala, hasten gara. Orain, batuketa egiten dugu. Eta bukatzeko, biderkagaietako zifra hamartarrak zenbatzen ditugu. 1, 2, 3 eta 4. Eta emaitzen ere, 1, 2, 3 eta 4 zifra hamartar. Orduan, koma jarri eta listo. 1,82 bider 6,43 da berdin 12,3496. Eta bukatu dugu. Zer deritzozue? Erreza, ezta? Ba orain, zuen txanda. Animo!